Arratsaldeon. Antiguoko pelotalekuak doaiak ez da izan badituen bat bai oso polita. Eta da, pelotari berriak ikusteko modu eskaintzen duela gure frotoionek. Gaur ere, bai, bi pelotari berri ekarri ditugu Nafarro aldetik. Zait burundakoa diran, zait sakanakoa diran, baina inguru hortakoa. Lehen da bizikoa Olaetxea, Unanokoa, haupa! Eta bigarren hau Armizutik etorri da. Jon Lazkoz, haupa Jon! Y como siempre, con toda la ilusión del mundo desde Logroño, Gutiérrez, haupa! Eta asko ezagutzen dugun markinar bat, Aimar Ibarroza. Apa, Aimar! Epaileak, Arroyo eta Ibargoien. Eta besterik ez, partidu hon bat, eta arratsalde hon bat izan dezagun. Gero arte! Agur terdi Antiguoko pelotalekutik, partidua astera doa, eta gorrien sake izango da. Olaetxea Unanokoak aterako du, atzean Aimar Ibarroza markinarra eramango du, Logroñotik Gutiérrez etorri zaigu, eta Arbizutik berriz Jon Lazkoz, bi pelotari berri. Antiguoko pelotalekuan. Sake ateratzen momentu honetan Olaetxea, oso motz eta hain motz eskaz. Beraz, gorriek huts, urdinek bat. Aldaketak gaur ere ezinbestekoak gertatu zaizki antolatzaileei, eta bi pelotari berri ikusteko aukera ematen digu arratsaldeak. Gutiérrez zakea egiten, Logroñotik etorri da hau, oso motz geratzen da. Ibarrozak oza-oza itzuli, ahatzera Gutiérrezek, ezkerrez Ibarrozak. Oso atzekaldetik ezkerrez markinakoak, Errioxarrak berriz ere atzean egin nahi du jokoa. Ekarri oso ederki moztu Gutiérrezek, erantzun Olaetxeak, motz ibili da hor Jon Lazkoz Arbizukoa, berezat horreintxe pelota, arro-arro, Ibar Lozak eskubiz, Lazkozek ezkerrez, ahatzera markinakoak, erdira, eskuluzatzeko moduen da ala ere, Lazkoz ezkerrez markinakoa, moztu ezkerrairean Errioxarrak, ahatzera markinarrak, Lazkozek erantzun, ezkere sartuko Daimar, Zabalera Gutiérrezek, Zabaletik Olaetxeak, eta berriz ere markinakoa. Iesean Zabalera, Moztu Gutiérrezek, ezkere sartuko da Olaetxea, ekarri, eta pelotako zua Lazkozentzat. Ikus dezaren. Ahatzera, oso pelota ederra, oso ederra, eta hain ederra, oso polita, lehen da biziko txalo-txaloak berarentzat izan dira. 19 urte dauzka Lazkozek, esan bezala Arbizukoa da, eta berarentzat lehen da biziko estreinaldiko partida da hemen gaur Antiguoko pelotalekuan. Sake atera du Gutiérrezek, bi pareta Zabalean, baina nahiko irekia, eta Lazkozi gora joan zaio. Eta era hontan
bat eta bi gorri olaitxeak sakea eta Lazkaozek esperantza errestoan. Bueno, olaitxea unanukua da, sakea ateratzen, txapa gainean ezidu Gutierrezek, ezkerrez hartuko da Lazkaoz, oso pelota zitala, eta ez du eramaterik izango, beraz, bina partida, bina momentu honetan. Gorria sake egiten. Olaitxea, ezkerre sartuko da Lazkaoz. Moztu Gutierrezek, ezkerre sartuko da Olaitxea. Lazkaoz entzat, oso paretian sartu zaio, oso paretian sartu zaio. Eta ekargela ere, Olaitxeak gehiagik osatu gabe, Lazkaoz entzat. Tanto kaskar txamarra jokatzen ari dira biak. Sartu egin zaio Lazkaozi, ezkerrez, zabalera oso bikain orain gotan. Olaitxeak, atzera berriz berak, boleaz ondo erantzun. Lazkaozek, atzera markinakoak, boleaz. Eta hoi Gutierrezek oso ederki ikusi txuloa zabalea, oso saldua bai zebilen bikotea, ezker paretaren kontra, eta ederki sartu dugu dio hirugarren tantua. Jendea txalotzeko dago, frontoia lepo beteta dago momentu honetan, eta sakea gorriak Gutierrezek, eta errestuan Aimar Markinako. Ibarrotzak erantzun, pelota Lazkaozentzat, ezkerrez, eskubiz indartsu sartu da Aimar, pelota gozoa Olaitxentzat, ezkerrez sartuko da Lazkaoz, pelota gozoa hori Aimarrek, ekarri ala ere Lazkaozek, zabalera, bolea sartuko da argizukoa, ondo ekarri. Atzera, Olaitxeak, moztu orain eta zabalera Gutierrezek. Zabaletik oso boto txarra egin dio Aimarri, eta lau, eta bi momentu honetan partida. Lau eta bi, urdinak aurretik. Esan bezala bi pelotari berri dauzkagu, Lazkaoz atzelaria eta Olaitxe aurrelaria, eta kosta egiten ari zaie bizki-bizkat frontoiri tamaina hartzen, lehen da biziko sakea Gutierrezek egin duena, gogoan izan Olaitxeak utxe egin duela lehen da bizikoarekin, eta bost eta bi partidua momentu enten. Gutierrez sakea egiten. Ezkerri sartuko da Aimar, eraman besterik ez, baina ondo, atzera Gutierrezek, ezkerra ere sartzen da Aimar, pelota gozoa Lazkaozen txat, ezker parita jota, ai, gora jontzaio, lastima, lastima. Gozo jotako, tanto izan baita, pelota izan baita, baina gora joanta. Olaitxe sakea deratzen. Ez da asmatzen ari da, larri xamarrala ere, ekarri Lazkaozek. Atzera. Markinakoak, Lazkaozek, zabalera unaneko pelotariak, Gutierrez jaso, atzera Aimarrek, Gutierrez ezker airean, bipare eta politak Olaitxeak, ekarri besterik ez, pelota bikaina Aimarrentzat, ederki boleaz ekarri Lazkaozek, moztu Olaitxeak ezker sartuko da Gutierrez, oso partiu polita jokatzen ari dira. Atzera Ibarrozak,
Ondo las dos, gozatuz, ezker baretan, ezkerrez, Aimar. Oso txokon dejada polita utzi du Gutierrezek, eta lasko zentza pelota, atzera, ezker baretan jo, eta Aimarrek, bibaretan nahi gabe, ez du esmatu Gutierrezek ere. Lasko zet, atzera. Aimar, eskubiz. Tanto nekagarria dago. Atzera. Iru eta bost partida. Ibarroza. Laskoz. Ibarroza. Laskoz ezkarrez. Ola etxeak moztu ginei zuen, txapagainan utzi du. Bipareta oso inozoa Gutierrezek. Ondo motatzen da Laskoz boleaz, eh? Ondo. Asko eramaten du. Aurrean orain. Ola etxea eta Gutierrezek, nor baino nor. Atzera Gutierrezek. Eta ekarri Ibarroza, meritio hondiko pelotu zen hori. Oso... Epaileak ezkerparetakoitik joduela esan dute, esan du epaileak, aurreko epaileak, beraz, 6 eta 3, jende guzti ez da konforme gertatu denarekin, baina epailearen erabakia horrelako izaten da, bete beharrekoa, eta 6 sakeak 3 errestoak, Gutierrez sake ateratzen. Zabalera. Aitorrek ekarri. Biparita Gutierrezek, oso zabalenda edarki. Ekarri Olaitxeak, Gutierrezek. Biparita Gutierrezek. Txokoratu Olaitxeak. Gutierrez utxe ginez. Atzera Olaitxeak ezker sartuko da Laskoz. Ola etxea, Gutierrez, bikaina Gutierrez entzat, atzera, eta eraman gote du, ai, ez du eraman. Ibarrozak, 7-3, 7-3, urdin. Osondokoaz. Jende esan bezala asko etorri da gaur antigura. Ia eserlek duzirete dira, eta Gutierrezak egiten, zabalera. Aimarren zat, Aimarrek atzera, ezkerparita jo, eta eskubiz hartuko da, Laskoz, erdia, eskubiz, Aimar. Gutierrez, moztu, Olaitxe ezkerrez, zabalera Gutierrezak. Iesean pixka bat Laskoz ebelotari, atzera, Markinakoak, Aimarre, sartu egin zaio Laskozi, txokoan Olaitxeak, eta tanto, 7-4, 7-4 momentu honetan. Orain arte, partida, erabat urdin izan da, egia da, bina egon dela, baina hortik aurrera, beti aurretik ibili dira urdinak, orain ala ere, Olaitxea da sake egiten, eta Laskoz, ekartzen, errezko. Motxa, oso motxa, Olaitxeak, ezkerre parita, Laskoz zentza pelota gozoa. Gozoa eta gozatu. Ezkerrez, Aimar, ekarri baino ez, patxaran. Dejada txoa Gutierrezek, zabalean batzeukan, baina ez duk gehi gurutzatu. Eta pelota bikaina Laskoz zentzat. Indarrean, Olaitxeak aire ekarri. Atzera Gutierrezek, ezkerre sartuko da Aimar. Hor, moztu Gutierrezek. Olaitxeak atzera, ezkerre sartuko da Arbizuko Laskoz. Gozatuz, eskubiz iesean Markinarra. Pelota kaskara jodu hori Gutierrezek. Zabalean Olaitxeak, ekarri gu. Eta berriz gauza bera egiten di Olaitxeak zabalean. Aimarrek atzera. Laskoz zentza pelota, botik boleaz, ondo moldatzen da, ondo moldatzen da, oso ondo parti bolita egiten nahi da, lehenengo izateko, Arbizukoa. Moztu egiten du Martinakoak, eta ederki jaso urdinak,
Mosu Gutierrezek. Saldu xamarrean dabiltza biak, atzera Olaitzeak, eta txapapera joan zaio pelota hori, Laskozi. Gorriek bost, urdinek zazpi. Partidu ikuskizun dago, zalantzarik gabe. Ikuskizun dago partidu. Olaitzea sakea egiten. Bost eta zazpi, hortxe doa. Eskubi sartuko da Laskoz. Ibarrozak atzera. Duda izan du eta dudak ez dio zertarako balio izan Laskozi. Ezkerrakin sartuko naiz, eskuinarekin sartuko naiz. Eta azkenean txapapera joan zaio. Sei eta zazpi partidua berdintzera doa. Edo berdaintzeko zorian legoke. Olaitzeak sakeatera, ezkerre sartuko da Laskoz. Ibarrozaren txat, atzera Ibarrozak, ezkerrez Laskoz. Txokoan utzi Olaitzeak. Oso nazian ibili dira hor, Laskozek eskubitik pelota jo. Gutierrezek ezkerrez airean oso atzera, baina ederki iramateko modua egindu Ibarlozak, Gutierrezek, moztu Olaitzeak, moztu maliziarik gabe gure ustez erbitzarrak, Gutierrezek, zabalera Olaitzeak, ezkerre eskubiz airez Gutierrezek, Ibarlozak, urtsa ginen Laskozek, Olaitzeak eskubitik, eta pelota bikaina Laskoz entzat. Orain bai, gozatu du. Oso atzetik, besobituan ekarri ala ere Ibarrozak, Mozu Gutierrezek, pelota bikaina da berriz ere Laskoz entzat, eta zer egiten duen. Atzera, ezkerra ide sartuko da Ibarroza, Zabaletik Gutierrez entzat, Mozu honek, erantzun ala ere Ibarrozak, atzera berriz ere Laskozek. Izkerra bintea berriz erakutsi dio Naparrak Bizkaitarrari. Mozu Laskozek, orain zigortzaile eta urtsa egindu Laskozek eta zazpina zigortzaile Bizkaitarra zen, ondo jontzaio pelota hori eta bigarren berdinketa kontuan izan, bina egon direla, zazpina daude momentu honetan. Eta partidua dago, oraindik ere, partidua dago, zalantzarik gabe. Olaitze sakea, zazpina, Laskoz errestoan, beraren zelda. Ondo gozatuko, ezkerre sartuko da, Ibarroza, Laskoz zintza zabaletik. Moztu, txapagainetik erantzun, Olaitzeak, Gutierrez txapagainera. Olaitzeak jaso, atzera Gutierrezek, ezkerri sartuko da Martinakoa. Eta ondo pelota zaila, pelota gozo orain Gutierrezen zan, zabalera. Olaitzeak ondo ikusi du errixaren zikimailua, urtsa ginez, ozta ekarri Ibarrozak, zabalera Gutierrezek, eta zabalera joan zaio, kaso ontan Olaitzeari. Zortzi urdinek, zazpi gorriek, baina oso partidu parekatua, berriketari gabe. Edo zer gerta daiteke gaurko honetan ere. Esan bezala, bina, zazpina eta zortzi urdin, zazpi gorri une honetan antigolko pelotariak. Urrunko partidako pelotariak ere gure horren dauzkagu, Espinal eta Abezetxea, Zubiria eta Elizegiren aurka. Gogoan izango duzue, aurreko partida jokatzerik ez zure izan. Xabi Zubiriak begian burnizpi bat edo sartu zitzaiolako, baina gaur hemen da, erabat sendatua eta jokatzeko prest. Pelotari bat edo beste eserita, besteak eskuak eta zaitzen,
Olaxe da gure girua antigoko pelotalekuan. Datorren astean, gaur sortzi ia finalerdiekin hasiko gera, semifinalekin hasiko gera. Bien bitartean, ligaskari dagozkion partidak dirauek. Hemen dituko berriz ere pelotariak, nola urdinak, ala gorriak, Zortzi eta zazpi, eta Gutierrez Errexarra izango da sakea egiten. Patxaran, sargori egiten du gaur ere, eguzkirik ia ez du ikusi sustantziz, lainopean baino sargori samar dago, giroa. Sakea atera, Olaitxeak erantzun airez, Lazkaozek, Gutierrezek, gozaltuta dira itzari horrelariak, Zabalera Olaitxeak, Mostu Gutierrezek, Iparita Politak Olaitxeak, Ahatzera Gutierrezek, eta oso gainera etorri zaio Markinakoari. Ahatzera Lazkaozek, oso ona, eran man, bai, oso eraman, oso bikain eraman du Ibarlozak, aurren ari dira orain pelotaria joatzen, Iparita Polita bere buru esaldu, Gutierrezek eraman, eta hartu Lazkaozek ere, atzera botako du, seguru asko bai, ala da, eta tantua lortu du Ibarlozak. Zortzinakoa. Tantua nasi xamarra izan da, eta jendeak estimatu du. Txaloaren bitartez ikusten da, tantuaren estimazioa, eta orain kontan, nahiz eta porobila ez izan, bueno, bere grazia bazuen, eta gorria sake ateratzen. Olaitxea, momentu, honetan. Zabalera. Lazkaozek, Zabaletik, ondo erantzun dio, ezkeres hartuko da, Ibarrozen. Lazkaozentzat. Ezker parita jo, eta eskubizeterako da, eta eskubiz erantzun dio, Ibarrozen. Ezker parita jo dio berriz ere, Lazkaozek. Atzer, izaitara, dominatza bi horrein. Lazkaozek itxutu gabe pelotak hartza. Atzera, Ibarrozek. Ezker ez ondo moldatu da, Lazkaozek. Moztu gora etxeak. Atzera, Lazkaozek. Baina erdien, eskubiz hartuko da. Indarrez, zartzeko moduen bizkaitarra. Otiboleaz, oso edertu Lazkaozek. Errekurso askoko, baliabide asko ditu pelotaria da. Arbizuko gazte hau. Lehenengo jokatzeko antigo blokarekoan. Atzera Ibarrozek. Ezker esartiko eta Lazkaozek. Larri xamar da bilo orain. Zabarean Olaitxeak. Ekarri ez da aliatu ala ere Gutierrezen pelota hori. Eta kaso honetan Olaitxeak 9, Gutierrezek 8. Bueno, ba... Aldaketa txikia badago, orain arte atzetik ibilitakoak, aurrera etorri zaizkigu. Olaitxe, sakia egiten. Ezkerrez Lazkaozek. Atzera, Ibarrozek. Lazkaozek eskubiz. Zabalera Olaitxeak, ekarri Gutierrezek. Eta moztu, ezkerrez Lazkaozek. Ibarrozek atzera, oso atzera zer egiten duen. Lazkaozek, oso pelota zaila zen, bai. 10 eta 8, bazuen bere zailtasuna pelota horrek. Bazuen bere zailtasuna. Orain arte urdin izan dana, gorri momentu enten. Olaitxea sakea egiten. Hortxe da zuen, botegin. Ezkerrez hartuko da Lazkaozek, ondo erantzun. Ibarrozek atzera, eskubiz hartuko da Lazkaozek. Larrien txea, baina barruan. Atzera Ibarrozek, eta ekartzerik ez Lazkaozek. 11, 8, 8 urdinak. Kontuan eduki 7 eta 4 egon direla urdinak aurretik, baina aspaldi honetan planto egin da. Oso zakez itela. Eta meritu handiko ekarri du Lazkaozek, baina tanto lortu du ez, berriz ere Lazkaozek ekarri pelota zail hori, moztu Gutierrezek, ahatzera Lazkaozek, meritu handiko bi pelota ere amalditu Nafarrak.
ekarri Ibarrozak. Gutierrezek zabale da, oleaz Olaitxeak, gehi gozatu behar, moztu Gutierrezek. Txokoan utzi eraman gote du Ibarrozak ekarri gendu, zabaletik. Eta kanpora kontzaio, Ibarrozari. Bederatzi urdin, amaika gorri. Tanto nazia izan da, eta jendeak oso nahi ezari da hemen. Izugarri ez da izan, baina, bueno, bere saltxapuntua bintzat, ezin jokatuko diogu tantoari. Urdina sakea egiten, zalantzan aldatu dutela nik uste. Eta berriz ere, Gutierrez izango da sakea ateratzen. Hortxe doa Gutierrez. Lasterka hasi, bote egin. Ezker esartuko da Ibarroza. Erdi aldera Gutierrez. Ibarrozari neke esartuko dio tantoa postura horietan. Atzera Lastozek. Gustatzen ari zaigu Lastoz. Olaitxeak ere gauz politiak egin ditu, pelotari segurua. Moztu Gutierrezek, Oztoza ekarri eta azkenean Olaitxe behar sartu. Aurreko jolasea izan dute hori, dudamudakoa, eta azkenean Olaitxea behar egin du 12-9. 12 gorri, 9 urdin. Unanoko pelotaria sake egitera. Batoa. Ez. Zapapera joan zaio. Gutierrezi. Eta poliki. Eta izugarrizko gogortasuna erakutsi gabe. 13-9 jarri dira. Eta partidua alde batera okertu da. Sake oso bolita egin du oraingo honetan Olaitxeak. Bikain moztu Olaitxeak ezkerra den. Ibarrozaren txatatzea. Lazkozek eramaterik ez du izango. Eta 14-9. 14-9. Beti gorri. Olaitxe sakea egiten. Olaitxea, Lazkoz, Olaitxea, eta 14 momentu honetan. Dudan dabiltza, zer egin pelotarekin, horrekin jarraitu, gure hartu, eta nik uste lehenkoarekin jarraitu nahi dutela. Ikusle txikiak ere baditugu, Helene izeneko bat hortxe. Eta sake egiten Gutierrez, zabalera. Ibarrozak, ozta, ekarri Gutierrez izan pelota ona, baina txapa bera botatzen du. Eta 15-10 momentu enten. 15-10. Partidua buskatu xeatako, asko kosta behar zaio, biko urdinari honi buelta ematea. Olaitxe sakatera, Lazkoz ekarri, oso edertin moztu du Olaitxeak, eta 16. lortu. Gero eta konfiantza gehiago zari da Ormaitxe sartzen, dudamudako sarrera izan du, baina poliki, oi hartzen ari da, eta gero eta beto jokatzen. Eta alderantziz pasazio, gure ustez, Lazkozi, 17 sakez egindakoa Olaitxeak, oso okerez banago bigarrena da egiten duena, eta partidua apurtu intzaigu, zelantzarek gara. Hortxe, sake ateratzen Olaitxea. Ezker esartuko da Lazkoaz. Ibarrozak atzera, ea nola eramaten duen pelota zail hori. Ondo eraman duen Lazkozek. Ezkerpareta jodu Olaitxearen pelota horrek, Ibarrozak atzera. Lazkoz ebikain erantzu, eskubi sartzen da laukarro terdian markinakoa.
Ezkerrez bikain Nafarra, Arbizukoa, eta gutierrezentzat, Zabalera. Eta oso edertu sartu du, amaikagarrena lortuz, ze Olaitxea guzti zuen Aimar sartuko zela, eta Aimar berriz bere aurrelariaren pelota izango zela. Orduan, 11 eta 17, eta urri datera berriz ere pelotariak. Gorriak eseri, urdinak zutik. Urdinak zutik. Jende bat badakigu partida zuzenean jarraitzen ari dela. Eta ondoko egunetan ikusten ikusiko dutenak ere asko dira. Dagoeneko partidua ikusten une batez espalin bada 162 ikusle bat ditugu, eta zuzenean momentu honetan 57. Ez dira kopuru handiak, gu konforme gaude, ala ere, egunetik egunera ikusleen aldetik goraka dijoalako kopuru hau. Eta asko zerate, astean zehar partiduak oso osorik ikusten dituzuenak. Ezkerri beroenak, Antiguotik. Urdinak sake egiten, 11 eta 17. Gutierrez horxe duzuen, badoa, Logroñako pelotaria. Ezkerrez ez kubiz airez sartu daula etxea. Indartsu Laskozek, motiboleaz Markinakoak. Pelotako zoa, Gutierrezintzat, atzera, eta indartsu jodu, ezkera hirian eramana izan du Aimarrek, baina ukitu ereztu egin pelota, beraz, 12 eta 17 gure pelota partidua. Gorriak aurretik, sakea, ala ere, momentu enten, urdinak. Gutierrezak, hor txedua. Partida behatzeko ondolego getantu batzuk egitea. Ibarrozak ezkerrezak erri. Laskozi Zabalera konzaila pelota hori. Sartu Aimarri, ala ere ekarri egintunek. Atzera Gutierrezak, ezkerrez erantzun Olaitxeak. Ipareta Gutierrezak, eta 13. 13 eta 17. Baote dago partidu horreindik. Estimatuko genuke, 13 eta 17. Urdinak berriz ere sakean. Eta urdinak errestuan. Barkatu, gorriak errestuan. Gorriak, Olaitxea, zein Ibarroza. Ibarroza ezkerrez. Osta ekarri, pelota bikaina, Errioxa rontzak. Atzera honek. Ezkerrez arazorik gabe, Ibarrozak. Atzera Laskozek, ezkerrez hartuko da bizkaitarra. Bikain, ederki arrotu du. Eskubiz Laskozek. Atzera Ibarrozak. Txikian jota Zabalera atera da Laskozen pelotari. Atzera Ibarrozak. Dominatzen ari da, tonto hau. Ezkerrez hartuko da Olaitxea. Laskozen txak. Atzera honek. Partidua serioa jokatzen ari dira. Katzita piper pixka bat falta. Baina berreketa gutxi den faltea. Ipareta egingo Gutierrezek eta kanpora joan zaio. 18. Txulo polita ikusi du hor. Baina Zabalera joan zaio. Eta tanto rekuario zuen, 18-13 egon edo 14-17 aldea hundietako partitua nola duen ikusita. Atzera sakea Olaitxeak. Ekarri Laskozek. Ezkerrez hartuko da Aibar. Laskoz eskubiz. Ondo. Aibar. Gutierrez. Ezker paletajo eskubiz hartuko da bizkaitarra. Atzera Gutierrezek. Beso bizia du Errioxarrak. Bera, atzera botatzen baino gehiegi gozatu gabe. Indarra bai, pelota korrektu egin du. Laskozentzat. Bi esku hona ditu Arbizuko pelotariak. Pelota zaila orain ezkerrez eramandu dena.
oso politia. Olaitxeak ekarri. Oso tanto nazia, atze aurre lau pelotariak hortxe baitira. Txalo gizango dira zalantzarik horren kontan. Atzera oso ondo, meritio hondiko alazko. Atzera Ibarrozak. Txapagaian Lazkozi, Txapagaian Olaitxeari, Gutierrezek eraman, atzera Bizkaitarrak, eraman Lazkozei. Txaloak izango dira zelantzarek, bipaet azalduak Olaitxeak, Txokoan Gutierrezek, Osta-osta ekarri Aimarrek, Osta-osta ekarri kasu honetan Olaitxeak ere bai, eta Lazkozi zenda atzera botatuena. Oso tanto polita egin du, oso tanto polita egin du, amalagukoa Gutierrezek. Jipoi haundikoa, amalagu eta emezortzi. Tanto polita, polita, polita. Pelota zale ondenari horrelako azortza izkio, eta bat edo beste, behintzat, Antiguon, gaur arratsaldean ikusi ditu. Aber, hemen esaten digute tanto pare bat egiten baldeun badute korriei berriz ere sartuta daude, baina egin behar, lehen ere urbildu dira, baina azkeneko momentuan ies egin du bikote korriak sake ateratzen momentu honetan. Gutierrez ondo erantzuna Ibarrozak, Zabalera Olaitxeak, Zabaletik Lazkozek, botu txarra gindio Ibarrozari, eraman ala ere, Lazkoz ezkerrez, bikain Aimar. Goiko txapara joan zaio, arbizukoari konfianza puxka batekin aritzen jokatzen momentu honetan, eta emeretzi eta amalaukoa. Bira ez baino, bostera joan da, gorrikin aldeko bentaja. Ezkerre sartuko da Lazkoz, da gora hau ere, nik uste irugarrena dala Olaitxeak lortu duena, eta orain bai partidua erabat alde batera jarri dala, eta beltz urdinentzat. Gorriak izango ditugu sakia ateratzen momentu honetan, Olaitxea hortxe, botegin, ezker sartuko da, eta oso zitela zan, eta laugarrena 21ekoa lortzeko, 21 eta 14 momentu honetan, eta Olaitxearen txat izango dira urrengo txaloak. Entzungo dituzue, hortxe, bera sake egiten, eta ezker sartuko da Lazkoz, narrien txanekarri, Zabalera Olaitxeak, baina oso saldua, oso tanto zailakarri du. Bizkaitarrak, dejada polita Erriozarrak, eta 15 eta 21. 15 eta 21. Oraintxe estimatuko genduke bizki-bizki bat frontoia berotzea, posible badin bada. Eta Erriozar izango da sakea egiten. Sakea egiten. Ilusio seguro ez dutera galdu, baina oso malkar daukate bidea. Olaitxeak, biparetak Gutierrezek, Zabaletik Olaitxeak, atzera Gutierrezek, patxadaz Ibarrozak, Lazkozek erdi erdira, gauza bera egiten du tantoa, eraman. Gutierrezek, eta txapatera kontzaio Olaitxeari. 16 eta 21. Ez. Haundi xamarra izan da. Jendea sarretako. Haundi xamarra izan da. 15 eta 22 bukatu baita. Guk errepikapena egiterik ez daukagu egiterik, baina gure ustez ere tantoa urdin izan behar zuen kaso honetan, epaileak ere aldia behin. Bueno,
oker samar ibiltzen dira eta gure ustez horrela gertatu da. Bueno, esan bezala, Gorriak, Olaetxea eta Ibarrozak 22, Gutierrezek eta Lastozek 15. Hiru tanto egiten baldin badituzte Zubiriak eta Ikerrek bizetik, fijo pasatzen dira finalean. Finalean amets egiteko ezinbestekoa zaie Iker eta Antoni gaurkoa irabaztea. Beraz, hortxe dago jokua. Alde batekoek pixka bat jokatzen dute, besteek dramatiko jarriko naiz, hilo biziko partidua daukate gaurko honetan. Bueno, epaileak, Ibargoien eta Arroyo, Arroyo eta Ibargoien. Partidu honetan. Bueno, agur terdi antigote berriz ere, eta egunari dagokion bigarren partida, astera doa. Iker Espinal eta Antxon APCC Nafarrak, bigit buskorren kontra, Xabi Zubiria eta Iker Elizegiren aurka. Sakea Gorri izan da, Antxon gozatuz atzera, Ikerrek ezkerrez, oso behetik. Eta Zubiriak lehen da biziko tantoa lortu du, urdin, zapaganean moztu, pike jo, eta ez du ekartzerek izan Espinalek. Espinalek eta APCC-ak. Beraz, markagailua oraindik estrenatu gabe, eta Zubiria sakagaita. Zabalera, Antxonentzat. Eta ekartzerik ez. Antxonek ekartzerik ez. Urdinak bi eta huts jarri zaizkigu aurretik. Besten tanto bat egiten baldin badute, urrengo fasera pasatzeko eskubidea lortua leukakete. Antxon ezkerrez. Pelota, ai, bihurri xamarra Ikerrentzat. Eta Espinali oso, oso gora. Oso, oso gora. Momentu honetan urdinak nabarmen aurretik. Espinalek. Atzera Asteasukoak, baina gora joan zaio. Oso goitik bat eta hiru. Kasu honetan sakea Gorriek izango dute. Gorriek izango dute. Hortxe doa Espinalek. Bere bigarren ateratzea, ezkerparita jo, Ikerrek, Antxonek gozatuz APCC-ak atzera, Iker Elizegi, APCC Antxon ezkerrez, ezkerrez Ikerrek, txokoan Espinalek, eraman ordea, Zabalera Zubiriak, baina ez du behar berezera gurutzatu, atzera, zer txokoan utzi du eta tanto lortu du Espinalek. Tanto egin jamorratua da Iker Nafarra. Erraz ikusten du, orain artekoan txapelketan ez du sorte ondirik izan, eta gaur ezinbestekoa zaio gaurko partidu irabaztea, urrengo fazen parte hartu nahi baldin badu. Sake ateratzen Espinar, Ikerrek oso zakarri, Espinalentzat, ezkerrez Zabalera, Zabaletik Iker Elizegik, Zabalera berriz ere Espinalek, sartu egin zaio Asteasukoari baino eraman,
zabalera espinalek. Oso tanto polita. Espinalek lortu duena. Ze gaurko pelota partidak baditu motiboak polita izateko, ze oso jaio eta trebea baitira aurreko kuadroetan bi pelotari hauek. Atzera, espinalek sakea, ezkerezik ere kontu, Antxonentzat pelota. Antxonek atzera, bihikain gozatuz astea zukua. Antxon, zabalera zubiriak, zabaletik espinalek erantzun. Antxon galdu xamara birita, ederki moztu zubiriak, Antxonek eraman. Eta espinalek atzera horan, polikia tantua, oso bizia. Antxonentzat, Antxonek eskubiz, ikerrer izai. Zabaletik Antxonek. Atzera, gozatuz, erdi xamarren utzituela ere, eskubiz hartzen da, Elizegin. Antxon moztuz, zubiriak. Eta bote larri oso txarra egin du pelotak, eta laugarrena lortu dute zubiriak eta Elizegik. Bote kaskarra egin du, bai, begin biztakoa. Xabi, sakea egiten, zabalera. Ona la ere Antxonentzat. Atzera ikerre. Antxon. Iker, gozatuz, bikain gozatuz. Antxonek eramatea, zabalera zubiriak. Dejada polita. Espinalek ekarri egin du. Eta horra gidira, bolia eta dejadea zerritzen duen, biparetak espinalek, zabaletik moztu berrobikoak, bera zabalera, azer egiten duen espinalek, bolita, ederretantua, atzera espinalek, barkatu ikerrek, ekarri Antxonek, zubiriarentzat, zubiriak atzera, Antxonek ekarri, azer egiten duen zubiriak, zabalera ikerri izango da, Antxonek eraman berriz ere, ozta, bipareta pike joaz zubiria, espinalek eraman, atzera kasu hontan eta tanto bolita sartu du espinalek launa perota partidua. Zaila da haure ritmoan partida kontatzea eta oso tanto bolita eta jendea gustora antako ikusitakoarekin eta maila horretan txalotu du lau pelotarien jokua. Espinal, artista da, Iker. Ezkerez, ostaz da ekarri. Ai, ederki moztu du. Espinalek baina, txapara joan zaio. Eta bost urdinek, zubiriak eta Elizegik, lau gorriek, nafarrek. Zubiria zake ateratzen. Zabalera, Antxonentzat. Gozatuz, ederki Antxon. Ezkerrez hartuko da, Iker. Ondo ezkerrez. Antxonentzat, atzera. Iker, eskubiz. Oso zabalera joan zaio Antxoni. Eta sei eta lau momentu honetan pelota partida. Zubiria, sake egiten. Bote, zabalera, behin eta barriz, baino Antxonek ere gozpenik gabe erantzungo dio hortik. Antxonek ondo zautzen du antiko protarikoa, atzera ikerre. Ondo Antxon. Oso bikaina zubiriak, eta zazpi eta lau. Pelota ere bikaina zuen, baina bikain gurutzatu du. Eta partidua hasiera xamarretik. Alde batera jarrira. Zubiria, berrobiko esakea, ateratzen. Zabalera, Antxonek arrazorik ez. Zabalera, berrobikoak, espinalek atzera, ikerrek. Antxonek, ondo. Zubiriak, espinalek aurrean jokatu nahi du, zubiak ere bai, bote larri xamarra egin dio ikerri. Espinalek moztu, gauza bera egin du zubiriak, pelota ikerrentzat,
eskubi sartuko da atezetxea. Ondo. Txapakainan, ahi zuloa ikusi duela iruitzen zait, da nik uste tanto egitera joan dela, bost eta zazpi. Bost eta zazpi. Espinaliker, sake egiten, hortxe. Botegu. Oztaoz erantzun, eta tanto lortu du kasotan, zubiriak. Zortzi eta bost. Boliaz, larri-larri jo, eta txapagainan geratu zaio. Zortzi eta bost. Lehen guazten dakizuen ez, zubiriak jokatzerik ez duen izan, begian burni puska bat printza edo sartu zitzaiolako, baina sendatu da, eta hemen dugu, bera lortu du, bederatzi garrena. Bederatzi eta bost momentu honetan. Bederatzi da bost. Urdina sak egiten. Zabalera Xabi. Ondo erantzun. Antone, pelota dozoa espinalentzat. Zabaletik ikerrek garri. Ea zer egiten duen. Txuluan sartuko dio. Oso ederki eraman ala ere. Hau Antonek eta ikerrek ez du eraman berik izan. Sei eta bederatzi. Jendiek badaki normalean partidua urdin izan ditekeela, baina izango nuke gorrien tantuak hobeto hartzen dituela edo gehiago estimatzen dituela. Sak egiten Espinal, Zubiria boleaz, Espinal izabalera, boleaz berrobikoak, atzera Espinalek eta tanto lortzen du. Tanto lortu du, zazpi eta bederatzi. Zazpi eta bederatzi. Sakea Espinalek, gorri. Ikerretza, zitala da, eta botibolian ezkerrez, merik jondiko. Oi, ze polita egin duen Espinalek. Pelota bikaina zuen, baina artista izan behar du urterako. Pelota zale asko estimatzen dute Espinal hemen. Eta egi esan behar baldin bada, aurten geixiago, espero zen, baina gortxo egiten izariko txapelketa. Atzera Espinalek. Besokako botibolean, azteazukoak. Atzera goizudakoak. Pelota bikaina ekarri, azteazukoak. Antonek atzera. Boleaz, azteazukoak. Txuloan. Espinalek. Baita ere, gauza bere egin du lehenxeago Zubiriak. Eta Zubiriak zabalera orain, dejadatxoa Espinalek. Atzera Zubiriak, ean txonez erritzen digun, eramako du, bai, ondo. Zubiriaren zapelota, oso polita Zubiriak! Txaloak merezen ditu, txalo beruak, berrobiko aurrelariak. Hau ere, asariko gora da aurreko kuadroetan. Eta inspirazioak bere mendian hartzen duenean. Polita izan da hori. Oso tanto polita, 10-8. Sakea urdin, errestoak 8, erresto 8. Oso tanto polita Espinalek ere. Odolkiak ordainetan izaten dira, eta orain kontan ala pasada, aurreko ederra Zubiriak, erantzuna aparta Espinalek. Artista jaiuak eta trebea dirala, esan dugu, eta igerri egiten da hori. Bederatzi eta amar. Iker, Espinal sake egiten. Hortxe duzue, bote. Ezker parita jo, ez ezkerra esartu zaio, azteazoko ari. Moztu Espinalek. Zubiriak gauza bera egiten du. Txapagainan utzi, Espinalek. Atzera. Eta Antonek harrapatu egingo du pelota hori eta Ikerrek eraman baita ere. Ekus dezagon Espinal ezarra egiten du. Biparritu celebra egiten du, baina bazuen bere biperra. Eta tanto sartu dio
Xabi Zubiriak. 11:09. Ez zuen ematen izugarrizko okerra zera mali. Pelota horrek, baina sartu egin zaio eta oso behian sartu du bere eskua Espinalek eta eramaterek ez du izan. 11:09 momentu honetan. Antigotik urtereko txapelketa eskaintzen gure kate txikian, gure kanal txikian. Txapara joan da Zubiriak egindako pelota hori. 10:11, lasai xamar hasi dira jokatzen ikuste Xabi eta Iker. Eta ondo etorri zaie gorriei. 10:11 momentu honetan. Atzera. Espinalek eraman gote du ostezukoak. Ez, 11:11. Hauxe behar genuen. Pelota partidua nolabait ere berdin du eta pixki-pixkiat gaz piper estratatzeko. Espinalik. Atzera. Boliaz. Berrobikoak, atzera antxonek. Eramango du Ikerrek, ezkerrez. Pelota gozoa antxonentzat, atzera. Ikerrek eraman, ea zer egiten duen. Oso bolita Espinalek, oso bolita Espinalek. Eta 10:11. Bueno, lehen da biziko zaurria duz ezkigu. Aspaldian ez da, gorriak. Partidu ote daukagu ba, estimatuko genuke, horrelaxe izatea. Sakeak 12, errestoak 11. Espinal sakea egiten. Atzera, Zubiriak bolea zeraman. Dejada bolita, Ikerrek. 13:11. Bueno, gauz politak ikusten ari gara. Iker sake egiten. Zubiria bolea. Iker berri zer biparetak, Zabaleta, eta okertzat eman dute 12:13. Baina ondo botatako pelota zen hori. Ondo botatakoa. Pelota aldaketa, urdinek euren aukerakoa hartu dute. Eta Xabi. Sake ateratzen. Ezker paleta jo, ezkerri sartuko da Antxon. Oso derti moztu Zubiriak. Eta, ai, ze tanto lortu duen, Zabalera bota dio Espinalek. Eta oso bolita. Bueno, inspirazioa etorri da, frontoira. Etorri da inspirazioa eta tanto bolitak ikusten ari gera. Naiz eta gaur, bueno, ba, gauzak oso garbi egon, ze dagoeneko pasea lortu dute urdinak eta. Eta ezinbesteko irabaztea, gorrientzat. Sakea erdira, Antxonek ondo erantzun, ezkeres hartuko da Iker. Utsa ginez. Espinal, Iker Elizegi, Antxon atzera, ezker esartuko da Elizegi, Zabalera Espinalek, Ikerrik Zabaletik ezker esartuko da Nafarra, atzera honek, Ikerrek, Antxonek atzera, Antxonek zaberri zebe, gozatzen ari da orain, Antxon, eh? Onda gozatzen ari da. Ea tantoa nola amaitzen duen. Moztu, ezker esartuko da Iker. Zapagainan, Espinalentzak, Espinalek atzera. Bolia esartuko da, aztea zukoa. Espinalek, Zabalera. Eta denak nahaztu ditu keinuak. Txokoan Espinalek, Zubirik. Eraban, Espinalek, ai! Polita zanba, eta asko balio zuen horrek. 14:13.
Gauza polita ikusten ari gera. Presio hondirik ez eta gozo ari dira jokatzen. Xabi zubiri ezake egiten. Botibolean ez da iritsiko amabost eta amairu. Amabost eta amairu. Urdin esakea. Zubiri esakea. Ezkerrez Espinalek. Epailek ez dute erabaki oraindik ere. Berriz jokatu beharko dute, buelta eman dute eta. Zubiri berriz ere esakea egiten. Atzera, eskubilduan ondo Antxonek, Zubiriak txokora ederki, baina ikusi egin du Antxonek, gauza bera egin du Espinalek, atzera Espinalek eta ekarriko te du, bai ekarri egin du Xabierrek, Ikerrek eramango du, noski, ezker esartuko da goizutakoa, Ikerren zebrota. Atzerako izudakoak. Amabost eta amairu. Zubiria. Hor txutzi dio Espinalek. Dejada txobrezia Espinalek. Zer ingo du Xabierrek? Xabik utz egin du. Eta amalau eta amabost. Jolazean da bitza. Eta egia da, estimatzen duela pelotazaleak ere horrelako jokua. Eta Espinal sake egiten. Ea zer egiten diguen, Nafarrak. Hortxe, atzera, Ikerrizat. Eta botibolean ekarri esteazokoak. Atzera berriz ere, Ikerrek eta tanto. Amabosna, bueno. Amaikana egon dira, launa egon dira, amaikana ere bai, eta orain amabosna, ikuskizunda partida. Espinal, sake ateratzen. Atzera, Zubiri bolea. Espinalek, Zabalera. Zabaletik, osta, eta eramanikarri. Meritxu hundiko, ikusi egin dio Zubiriak bipareta Espinali. Horain txokoan, atzera Zubiriak, Antxonek eraman, Zabalera Zubiriak, oso pelota zaila. Eramango du, ez da posible, saiatu da, baina Espinalen pelota hori oso zaila zen eramateko. Laizterka handia egin du, baina alperrikako izan da. Amasei. Zubiria eta Elizegik, bat gutxiako gorriek, Espinal eta Antxon abezetxeak. Partitu gogorra doa, eta inspiratu bat, tanta polita ikusten ari gara bintza. Xabi sakea egiten. Zabalera, eskukakoan, bai, baina ondo Antxonek. Ikerrentzat. Atzera, ezker palita joko du, oso zaila da, eta tanto, oso zaila da, 17 eta 15. Orain arte berdindutakoa apurtuko ote zaigu bada. Horixe da gure galdera, eta nik uste pelotazaleak egiten duena ere, Xabi Zubiri esak egiten. Errestoan, Espinal eta Antxon, goizuetako. Antxon entzat. Xabi. Zabaleta, Antxonek zat. Badak imen pelotak korritu egiten duera, baina Antxonek ederki erantzun. Zabaleta berriz ere... Berrobikoak aurrelaria da itza jolasean oso ederki ekarri du. Eta tanto ederra egin. Espinalek nahaztu egin ditu Zubiri eta Iker. Eta Antxonek benga zaten dio Espinali. Ez dagoela partida galdua, eta sake egiten Espinal.
Hortxe. Atzera. Eta oso erra, eta tanto. Oso erra, eta tanto. Amazazpina berriz ere. Nik uste bigarrena duela. Bigarrena duela. Espinalek sakaren bitartez lortzen duena. Ikus dezagon zer pasatzen da. Hortxe, Espinal. Boleaz, zubiria. Txokoan, Espinalek. Atzera, Xabi. Antxorrentzat, eskubiz eta txapabera. Txapabera, zubiriarena. Eta kaso hontan, emezortzi eta amazazpi. Emezortzi eta amazazpi. Beste tantoa jotzen, atze ikerrek, pelota txarra eta ekarri Antxonek, zabalera eta tanto, emezortzina berriz ere berdindua partida. Eta ikuskizun dago emaitza oraindik ere. Batetaki nola buketu daiteken, sakea egiten, zubiria, Xabi. Zabalera, eskubiz motiboleaz. Goizuetakoak, Antxonek, Amazutxeak, atzera berriz ezkerrera, motiboleaz Antxonek, atzera zubiria Zabalera, eskubiz eta botez Amazutxea, Iker atzera ezkerrez hartuko da Amazutxea, oso dotore, Iker entzablota. Atzera honek, zigortuz, motiboleak kakoan Amazutxeak ekarri. Atzera zubiriak. Airez erantzun. Eta orain, Espinal izango da, ez ekarri. Oso ondo, oi, zetan demolita egiten ari da. Oso onda, oso onda tantoa. Ikerretzerek, ikerretzat dira, tanto txaloiek, emerezi eta emezortzi, oso, oso bolita. Oso, oso bolita, merite hondikoa. Pelota zaleak frontuera etorrienak olaxe ikusi du, eta txalo bizi zartu dute. 76 persona ikusten momentu honetan, eta 379 dagoenekoz, gutxienez une batez partidua ikustera sartu direnak. Eskarrik asko, egunero pantalla guetera zatu zen hori. Emetxe, Iker, gauza polita egiten ari da, Nafarra. Zubiria, goleaz, eskerbalita bikaina. Atzera Ikerrek, Antxonek eraman, buka era polita duka partiduak, eh? Moztu, gaiztoz, Zubiriak. Zabalea Espinalek, atzera Zubiriak, Antxonen zapelota horrein, pei, bote motza, ezkeres hartuko da Zubiria, atzera honek, Antxonen zat. Eta Iker sartuko da, Iker. Atzera Antxonek, Iker eskubiz, hortxe, goskuadroa. Antxonek atzera, arro, jendeak. Atzera Ikerrek. Antxon, ederki, bikain, Zubiria, ahi, horrengo da saldu egin dut, atzera, Espinalek ekarri, ezkeres hartuko da Espinal, Zabalera, bipaita ginez, dejadatxo bat Zubiria, Zabalera, tantu izango da! Oita bat eta emezortzi, leher egin da urdinak, oso tanto bolitak. Nekatu samarra Ikerrere, eta begira gauzak, hau da pilotaren borobila. Principio zeo azeran bainapen favorito jotzen zirenak, horrendik egia da partida ez dela amaitu,
Ogeita bat eta nesortzi. Iker Salaberria. Iker eskina esake egiten. Zubiriak ezkerrez erantzun. Ikerrentzat. Ze Ikerrentzat. Ba, atzer Iker. Iker bizegi gutx eta partidua bukatu da. Ogeita bi eta emesortzi. Jendeak txaloka. Ze partidu polita izan baita. Gure hau. Eta hori da batez ere importantea. Jendeak gustura bukatzea.